eta Euskal Herriak ibilbide bat egiten ari da. Lagunak, ibilbide bat egiten ari da. Aurrera. Euskal Herri osoan momentu honetan eztabaida bat irekita dago. Segurazki intensitate ezberdinarekin, baina eztabaida berdina da. Bai Lapurdi, bai Nafarroa eta Xibeloan, bai Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, eta baitaren Nafarroa garaian. Eztabaida hori da gure arazo nazionalak irtenbide demokratiko bat behar duela. Eta zentzu horretan esan dezakegu herri bat martxan daukagula, eztabaida zentral horren pean. Euskal Herriak beste estatus politiko bat behar du, eta behar du errespetoa, rekonozimiento nazionala, eta behar du botere gehiago herriak dituen arazoi aurre egiteko. Zeren eta guk ez ditugu ezberdintzen arazo nazional eta sozialak. Euskal Herrian, herri guztietan bezala arazo sozialei era eraginkor batean aurre egiteko, buru jabetza behar da, tresnak behar dira. Eta beraz guretzat, txanpon bereko bi aurpegia besterik ez dira. Eta zorionez herri hau martxan dago. Eta zorionez herri hau aturritik Ebrora estatus politikoaren, bere estatus politikoaren inguruko eztabaida bat egiten ari da. Eta zuek zarete eztabaida hori pizten ari zaretena. Eta zuek zarete eztabaida horretan eta egunerokotasunaren lanarekin Euskal Herria arilkatzen ari zaretenak. Eta zuek zarete etengabean Euskal Herria luze zabalean bere askatasuna, bere demokrazia eta berdintasunen aldeko lana egiten dezutenak. Zeren eta Euskal Herrian ez gu bakarrik, ez gerain soberbioak izango, baina Euskal Herria arilkatzen duen proiektu nazional herritarra ezker independentistak osatzen duena da. Eta guregatik, gugaitik dago oraindik bizirik proiektu nazional hori. Eta zer esanik ez, mugimendu gisa hitz egiten baldin badugu. Mugimendu gisa ezker independentistak, tau orain dela urte batzuk, sinesgaitza zen. Baina Euskal Herrian, bere zazpi lurraldea kontuan hartuta, ezker independentista da Euskal Herria bairekin batera lehen indar politikoa, lehen indar elektorala, lehen indar municipalista. Hau, batzurentzat amets bat zen, orain dela 10 urte, 15 urte. Batzuk sinisten genuen, baina klaro, Positegi deitzen geniz, deitzen zuen zenuten, ez? Baina hori egiazki gertatzen ari da, eta proiektu nazionala berritzen ari da, eta indartzen ari da. Eta horren froga da, gure mugimenduak momentu honetan, ardura nazional guztiarekin, ardura herritar guztiarekin, lehen indar politikoa dela Euskal Herrian. Eta horrek gauzak betirako aldatu egin ditu herri honetan, eta gehiago aldatuko ditu baita ere, 21a pasatu ondoren. Hori gertatzen da, gertatuko da, eta intensitate gehiagoarekin gertatuko da. Gauzak aldatuko dira, eta aldatuko dira hoberuntz, ez eduki inongo zalantzarik. Eta hori posible izan du da, zue guztiok egindako lanangatik. Askotan aipatu egiten dut, gu ez gera ezer herria hor ez badago, gu herri proiektu bagara, gu herritarra gera, eta herritartasuna galtzen dugun momentuan, gainbera jungo den proiektu batetaz hitz egingo dugu. Horregaitik guk ez dugu sekulan galduko hori, gu herria gara, herriarekin egiten dugu bidea, eta herriaren zerbitzura dagoen militanteak gera. Ez gehiago eta ez gutxiago.